eskaintzen dian abileira. Herritarrok komunikatie sortu ditu, aldarrikapenak itzeko eta dakusen utxuniek danon ardien beteteko. Herritarrok saretutie derrigorra da estigmeka sakabateko eta elkarreri lagunduteko. Hasik hartun daigu zen kaliek eta egin daigun aldarri oso kantzata gauzela. Oso kantzata gauz. Fasismoen kontra, ausardize eta aliantza feministekaz armata gauz. Eta argi esan, amestuten duen sistemie lortu hartien kaliek hartuten segiduku. Gora borroka feminista! Gora Bermioko mugimendu feminista! Belar artean, bakardadean biluzik dantzan. Oinak guztirik, lurraren erdian, belarrarekin jolasean. Bizkidanatea puntuetara, baiz banoa, erekez bainoa, zeruak eskaintzen dian abileira. Ondo pasa egune eta gora borroka feminista.